Zelan kokoteraino, ez da? Bantzera jarraitzen dugu, baina gero eta jende gehiago, beti bezala, kokoteraino gaudenak. Hala ere iristen zaizkite, zeuen mezuak ez nagoela bakarrik, eskerrik asko, benetan. Mila esker. Zuek ere zaudete bakarrik, jakin hemendik aldugun guztia egingo dugula, edo egingo dudala, zeskenien bakarrik geratu naiz dantzen, eta bakarrik geratu naiz danean, eta arduen bakarrik kritak egiten, monologoak egiten txika. Eta egoera da latza. Batzuentzat, beste batzuentzat baino latzagoa. Esate baterako, artistak geratu dira horrela. Ezin egin, ikuskizunak bertan bera, birak bertan bera, eta oso txarto. Eta ala ere ari dira sortuta, gauzak oparitzen, artelanak oparitzen. Abesten, marrasten, bakoitzak berea. Gero, baserritarrak be hor tinko eta gogor, ez da, danak batera, elkarrekin injartuta. Baina danak ez dausolan. Horrek txarto dauz eta elkartu dira gogorreiteko. Baina jasantua, txika, aitxasantua dau bakarrik. Ez dau bape klaro ikusten asuntue. Dau, akojo nauta. Imaginau, aitxasantua, akojo nauta baldin badau, zengo da nau, Oina edokogun bitxo hori. Txeka. Gero be badauko hor munila. Munila be badabil, hortik, gure dauen moduen, aipatu genuen ez da, adinekoak nola ibiltzen dien beti. Beraien bolara, pues multa. Izuna jarri hotzea, munila, deabrua zure bila, deabrua ez dakit, baina udaltzainak bai, desde luego. Zeinek pagauko dau izun hori, oinezkatuko duzu bai bote jartzea horretarako, ez da? Eta gero Granadan, Elizan, 20 lagun, mesa baten, baina zuek zoratuta zeuze. Zuek zoratuta zeuze, aita santuak ez dau klaro ikusten eta zuek basoi ez horra. A ber, mesez eta favorez. Egin behar duguna da, lekaimeek egin dutena, monjek egin dutena. Monjinek badakixe zer egin behar dan. Konbentuen urte askotan egondi eta horre badakixe eta ganoraz funtzionetan daue. Azikeratik, konfinamendua hasizanetik, ja utzi diote hostiak egiteari. Ez dago hostiarik. Ez dago. Oin labanderia topera, otoitzan topera eta guri laguntzen topera. Haupa lekaimeak. Haupa zuek neskak. Zuek bai zariela, onak benetan, Orduen oin zer, konfinamendua hasi denetik, ez dituzte hostierik egiten, eta nik hemen oin daukot hostixak banatzeko kristongo gua. Así que igual pedidotxo bat egin beharko dut, Milaka eta milaka email iristen diren bitartean, horietako bat ere ez dakit idatzeko diete konbentuan daudene idatzeko diet, eta ia hosti pare bat edo egiten dituzten holan banatzen joateko, bakizu, holan, pim pan, Eutxigor mekauen la, danok batera, animo!